Personalidade bat baino gehiago, baina hainbesteraino ez. Normal, osea. No, diría que no hay ni más de 10, diría. 30. Bez, ez nekin hainbeste zeundenikan. Bai, asko. Ez, osea, bai ikusten da orain atzerritik eta etorrietako jende ugari daola, baina 30 ez nuke esango inondik inora. No, no tenía ni idea, pero no me sorprende, no me sorprende en absoluto. Creo que es un parte importante de lo que va a ser el futuro del pueblo. Bai, positiboa da. Gertatzen dena da, nik uste dut beraien artean ere badaukatela geto antzeko bat, ez dutela parte hartzen asko herriko aktibidadetan. Bai, bai. Osea, azkenean, ez, jendia gustura dago eta, bueno, ba, hainbeste egoten badia integrau egin diela eta eura be, ba, nere moduan pentsatzen dut gustura egongo diala, herrixakin. Está bien. Pluralidad. Positiboa, ez dakit, nik pentsatzen dut danok bizi behar dugula, baino hemengontzako lanek ez baldin badugu, ba ez dakit. Lana da orain, danok gare ondo, baino ez da orain, ba. En el 2007, el día 24, llegué a Urretxu. Mucha lluvia de noche, porque me pasé todo el día viajando perdí la conexión que tenía entre Madrid y Bilbao por atraso en La Habana y bueno, fatal. ¿Cómo te explico? Al ser pueblo, pues es muy semejante allí, ¿entiendes? Conoces mucha gente, te relacionas con la gente se relaciona bien con uno y bueno, cuesta llegar, pero cuando llegas te quedas. Sí, cómo no, sí. Yo estuve los 6 primeros meses trabajando de asistente a domicilio, entonces andaba por las casas, pues bueno, así vas conociendo mucha gente. Y un poco después tuve 4 años trabajando en un bar, en la cocina, que eso también te ayuda a mi hijo y al marido, pues les pasa igual, que trabajan en bares los fines de semana y se relacionan bien con todo. No, al principio de llegar a no conocerte la gente es un poco difícil, ¿no? Empezar a conocerte o a darte a conocer, en buscar trabajo, ¿no? También mi esposa también se nos hizo difícil a todos. En lo que a mí respecta, la ayuda de la gente de aquí fue muy, muy favorable. A nosotros, yo estoy muy agradecido, ¿no? Hay 2 personas que marcaron mucho en nuestro comienzo, que fue una compañera que tuve de trabajo y una chica, su hermana, también, ¿no? Fueron las que ellas sí nos ayudaron a integrarnos a un grupo de aquí, que son vascos de aquí, son euskaldunes, y bueno, y nos ayudaron en todo aspecto, digamos. Un poco difícil al comienzo, pero una vez que ya llegás y conocés a las personas, te abrís, porque no es cuestión que las personas se tienen que abrir a ti, sino tú también darte a conocer, integrarte, tratar de ganar a las personas como para que te conozcan, y de ahí ya la verdad que se hace más cómodo, más llevadero. Oin, hemen, hemen dan, Zumarran danien dago, ba, mundundik kalaseanak. Oin tortzeinak aparte gainea. Lehen etortzen, garabia eta etortzen ona eta Legazpire trompa kanpotik. Hemen egon zan garai baten, euskaraz ez zan bat egiten. Geu bakarrik kanpotik etortzen guek. Bueno, pues en aquella época, la época industrial, los campos se quedaban un poco desamparados, digamos, no había para que la gente viviría allí. Yo compraron un piso aquí en San Martín y vinimos aquí yo 6 años tenía. Bueno, pues inicialmente nos juntamos aquí mucha gente de fuera, claro, mucha gente de fuera, pero también había gente, pues, de caseríos y de otras poblaciones que venían al boom industrial. Bueno, y aquí hicimos una cuadrilla maja, pues nos juntábamos unos 10 o 12 amigos, de ya, pues ya hablando ya, pues con 12 años para adelante, ¿no? Y bueno, pues ahí fue un poco inicialmente donde, pues, empiezas a ver un poco la historia de esto y no sé, te convence o, y te integras o de alguna forma llegas a formar parte de un poco de la vida de aquí, ¿no? Con la connotación de que eres de fuera, claro. Ez nekin hainbeste zegonik, baina bueno, nazionalitate asko dago, jende asko dago. Nik ez nuke esango nazionalitate desberdina, esango nuke pertsonak. Eta pertsona, leku guztietako pertsonak daudela argi dago Ikusten dira, ba, irlandarrak, hemen, ingelesa irakasten, ikusten dira leku askotako jendea eta hori oso positiboa da. Jende ona baldin bada. Jendea beti esaten du, ba, kanpotarrak etortzen dira, ba, guri lana kentzea edo guri ez, ez. Hemen dago jende ona eta txarra, eta kanpotikan etorriko zaigu jende ona eta txarra ere. Jende ona etortzen bada, beti ona izango da. Lan munduan eta behin karrera bukatu nun, eta nenbilen lan oso estatiko baten, eta egin nun pixka bat aldaketa eta internazionalizazioa, orain globalizazioekin eta hola, ba, zan aspektu bat asko gustatzen zitzala, eta bueno, apostu bat egin nun, Eusko Jaurlaritzako beka batzutan apuntatu nintzen, eta bueno, daude pixka bat enfokatuta enpresa mundua internazionalizazioan murgilduta. Eta bueno, ba, hortikan aukera sortu zitzaidan, eta neukan aukera edozein tokita joateko munduan, eta tokatu zitzaidan pixka Lisboan. Baina oso gustora, zen ez neukan ideiaik ez, ez Lisboa, ez Portugal, ez nun bat ere ezagutzen. Ideia asko ez neukan, uste dut dela, hiri bat, jendeak asko ezagutzen duzuna, eta asko txokatu zuen eta onera gainera. Eta bueno, ba, lehenengo egunak dira arraro, ailegatzen zea, ez dakizu nun zauden, zein deitu, zein ez deitu. Baina bestela ondo, azkenen egunetik egunera taka, taka, taka zoaz. Martxa hartzen, jende gehiago ezagutzen, hizkuntza belarria zabaltzen zaizu eta harrapatzen duzu, portugesa ez da oso zaila. Eta ondo, generalki nahiko harrera ona egin zian. Ba, badet, bai, bueno, betidanik hemen bizi izan naiz eta argi dago herri hauetan bai bizi dala jende mota desberdina, jatorri desberdinetakoa eta zentzu hortan aniztasuna badago, esan nahi dut, bueno, ba, talde mota bat baino gehiago dagoelako, baino ez dakit, nik elkarguneak ez ditut egia esan asko ikusten. Ez dut ikusten jende hori asko nahasten danik, batera, eta nik uste gehiago diela, bueno, talde txikien elkarguneak edo. Nik uste dut, oraindik, kostatzen zaigula jende mota desberdinekin harremanatzea eta ez dagola, ez da ezer egiten ere hortarako eta, bueno, erronka zaila da eta oso handia niretzako da daukagun erronka handienetakoa. Lagun asko egin ditut, igual musikakin, talde bat egin genuen, eta handik jende asko ezagutu dugu, hemen herrin eta herritik kanpo Donostin, Errenterin, eta bueno, Bilbon ere. Ez. Igual etxeen ohitura ezberdinak ditugu eta kalen beste ohitura batetara moldatu behar naiz. No, moldatu, biak bateratu, ez? Batzutan, zelebrazioetan eta hola, ba, adibidez, karnabalak darela. Karnabalak diela, ba, etxen ez daude ohituta, ez, karnabaletetan eta hori. Eta igual juergan nahi duela joan eta ez zaie ondo iruditzen, adibidez. Eta bueno, konbentzitzen saiatzen gea, baino kostatzen da pixka bat gehiago. Bueno, Urretxu azken finen, gure etxea da, ez? Hemen bizi izan gea hainbat urte, 10, 12 urte edo hola. Eta azkenen da gure herria eta kanpora joten gea, baino, bueno, beti bueltatzen gea honea berriz ere. Hemen daukegu gehien bat bizimodua ja, osea, landauta gara hemen eta hemen biziko gea, nire uste espero dut asko urte asko gehiago. Yo casi este pueblo Arretxu 8 años. Primero yo trabajo en una fábrica y luego yo cogido préstamo con Kutxa y abre negocio. Y 6 meses trabajo con fábrica y con locutorio. Y luego ya sacado gana bastante bien con locutorio, está todo el día con locutorio. Sí que me gusta este pueblo, Arretxu, Zumarraga, está me encanta. Muy tranquilo, tiene seguridad mucho y todo está muy bien. Mi hijo está conmigo casi 4 años y el hijo está a leer, aprender euskera, castellano, todo está bien. Laster hemen ez da izekuzukoan. Hauek hemen ez digu atzea bueltako. Ta hemen dana mezkili izango laster. Bai, bai. Askotan ere, ba, bildurra dauzkagu eta bildurrak ez gean ulertuko edo bildurra nolakoa dan hau eta askotan aurreiritziak daude. Bueno, azkenen kanpotik datorren jendek ere gauza desberdinak aportatu ditzazke eta denok elkarrekin inongo arazorik gabe egon gaitezke. Para mí frontera no hay en realidad, la frontera y la bandera la pone el hombre, porque si vamos a nuestro antepasado, venimos todos una mezcla grande de sangre, entonces somos todos para mí hermanos, ¿no? Y bueno, tratar de entre todos ayudarnos y salir adelante. Osea, bakoitzak bere kultura mantendu nahi du. Orduan ezin dena egin da kultura bat ahaztu beste baten integratzeko. Beste gauza bat da, zenbat urretxuko dauden munduan eta egoera honetan zenbat egongo diren hemendikan gutxia, ba, haiei ere espero dugu, ba, Jendeak ondo tratatzea, ez? Ba, gu saiatu behar gea hemengo honea etortzen dan jendeari, ba, ondo tratatu ere.